kazetaria zara. Badakizu, idazten ari zaren artikulua azkena izango dela. Amasei urte, ta egunkarian, hasi nintzen bekario, martxelo kantxe, jarri ninduen, beste baten gregario. Gero berrian saiatu nintzen, lan onaren ondorio. Gero argian serio, besten hitzaren jario. 40 urte pasatu ditut, 40 kalendario. Orain lumari tintaren partez, malko pila bat dario. Orain lumari tintaren partez, malko pila bat dario. Igotzen ikusi nuen, ta ahaztu nituen penak, kontatu nitun lehen pausoak, herri palestinarrenak. Nola 20 urte iraun zituen, Ebo gizon indigenak, eta gure preso denak, zirela senideenak. Notizion asko idatzi ditu, nere kazetari senak, baina oraindik gehiago dira, idatzi gabe daudenak, baina oraindik gehiago dira, idatzi gabe daudenak. Hauxe dut nere azken eguna, askatu dut alkandora, luma malkoen atzetik joan da, paper fin zurian gora. Eta gero prest maketarekin, hor daukat ordenadora. Gaur egin behar dut froga, neure bizioa droga. Idatz dezadan muga urtu da, Euskal Herria libro da. Ez da egia, baina egia, bihurtuko da